Autokau panorama. Marka da gero, ni naizen kategoriko astoa izan da honela bizi beharra. Beste abere guztiak berriz hor dabiltza, lehoi kaiku horren beldur. Zerdik ba lehoiak nik ez dudana? Ilea eta tximak besterik ez. Ilea, noski ba, mozorro dendan lehoi larrua erostea besterik ez dut, ni neu lehoi bihurtzeko. Ekarri dendari, nire neurriko lehoi mozorroa, asto belarri hauek eskutatzeko modukoa. Orain ikusiko diteka bere papalerdoiek zer den benetako lehoi bati beldur izatea. Alde mendik, ipurtan dieta mutur ziginoiek, jango zaituztet bestela. Ospa bengoz, bustan luze eta kakanarru alakok, ez nigeiago aserretu. Guazen lagunok, zur eta guztiren txiko gaitu honek bestela. Ireki laster, ireki atea, lehoia etzugu gaur parte honeko ata. Baina segertatzen da hemen, zer da iskan bilau? Lehoia hartzaina, lehoi ziztrin hori, erdierotuta zebilek mendian. Ui, zerbait okar zebilek hemen, ez du ba lehoia inpetrala normalean. Lehoia, baita zerare, astoa baino ez data? Erre judasen mostatxua, harrapatzen dudanean. Entzun behar zizkidak horrek, baretuko dik bai nire gorostimakilak. Danbolinan erre, eta faritarako jango haut gaztainekin batera, ipotx barregarria. Ustak triku gaixori bakean, arropuz babalore alproja. Nik enduko dizkiatiri inor xapaltzeko grina txaroiek. Egin horrora, nire bordatik ere entzuteko moduan astinduko hauteta! Baina, horrek ez du balioiaren horroaren antzik, gehiago dirudi astoaren arrantza! Ara hemen zuen lehoi beldurgarria, ideia zuzen bakarra ere, ez duen asto baldarra! Lasain eskamutilak, txantxa bat baino etxe.